gaur, anfasen greba eguna deitu dugu, bi urte daramatzagu enpresako hitzarmena negoziatzen, eta ez dugu akordiorik lortu. Komitetik milaka proposamen egin ditugu, behin eta berriz, eta ez dugu lortu akordiorik. Gure azken proposamenean ja minimoetara jo genuen eta oraindik ere ba zuzendaritzaren partetik ez dugu lortu akordioa. ANFAS, escucha. Estamos en lucha. IPC. Para no empobrecer. Bari dagokionez jarraipena oso handia izaten ari da. Nafarrako lan zentroia guztietan zerbitzua gelditu da eta langileen 80% inguru gelditu du. Zean egin dugu pikete bat Iturramako lan zentroetan, orain hemen bilduta egongo gara guerdiko ordu batak arte, eta arratsaldean badugu deitua beste mobilizazio bat, bosterdietan Pintor Maez. ANFAS, escucha! Estamos en lucha! ANFAS, escucha! Estamos en lucha! ANFAS, escucha! Estamos en lucha!